Gure jarrera foru hobekuntzaren aurkakoa izan zen, batez ere eta nagusiki, ba, mugapen handiak zituelako, ba, gai soziolaboralei dagozkion eskuduntzetan. Eta gai soziolaboraletan eskuduntzarik ez izateak, ba, esparru sozioekonomiko propio bat eraiki ahal izatea mugatzen du, eta gai soziolaboraletan eskuduntzarik ez izateak mugatzen du lan harremanetarako marko propio bat eta gizarte segurantzako babes sozialerako marko propio bat eraiki ahal izatea. Eta gai hauek ez dira edozein gai hauek gai zentralak, gai nagusiak dira herritarrei bizitza duina bermatu ahal izateko. Horregatik, ba, gure ustez ezin da autogobernuaz hitz egin edo autogobernu maila ez da nahikoa, benetan, ba, burujabetza osorik ez baldin badago gai hauetan. Duela 40 urte eztabaida lapurtu ziguten. Orain Nafarroi dagokigu gure etorkizuna erabakitzea askatasunez eta demokratikoki. Defizit historiko hori zuzentzeko unea da. Unea iritsi da. Nafarroako herritarrei hitza eta botoa emateko unea iritsi da. Horregatik Lab sindikatuak bat egiten du bihar maiatzaren 14an arratsaldeko 5:30 Sarasate pasealeku honetatik abiatuko den mobilizazioan parte hartzera.